Aurreko literaturietan ikuste genuen utxune bat bazala, aurreta gazte literaturari dagokionez. Eta orduan, ba, aurtengo berrikuntza handienetako bat horixe da, ez? Zarauzko Musika Plazan kokatuko deu aurrentzako gune hori. Irakurtzaletasuna sustatzeko, baina batez ere izango da plazerrerako plaza bat. Pentsatzen dugu literatura plazerretikan sustatzen dela ondoen, eta horregatik kokatuko dugu gune hori. Gunean izena izango da John Brownen tipia, izan ere nahi dugu omen du juntzan urtian juntzitzaigun Imanol Urbieta, eta horregatik jarri diogu izen hori. Nahi duguna da Zarauzko Musika Plazako kioskoa tipi batian bihurtu, eta horretarako Zarauzko Lau Ikastetxeen implikazioa bilatzen ari gara. Behaien eskutan jarriko ditugu horma irudi ezberdinak, eta bertan ba, Zarauzko aurre ingo dutena da behaien ekarpena Imanol Urbietan inguruan. Eta ba hori da helburua, ez? Alik eta indio txiki gehien literatura dan zuan inguruan dantzan jartzia Zarauzko plazan.